Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri berriz ere Euskal City programara. Gaurkoan, bi gonbidatu berezi izango ditugu gurekin. Alaitz eta Naroa. Zangotzatik eta Lesakatik etorri zaizkigu biak, eta gauza desente dituztela komunean konturatu dira bi herriak. Beraz, besterik gabe, haiekin uzten zaituztet. Ni Naroa naiz, Zangotzatik nator, eta irakaslea naiz. 31 urte ditut. Bueno, Alaitz Rekondo Ferrero naiz, 40 urte ditut, Lesakatik heldu naiz eta irakaslea naiz. Ni Naroa Labairuriz naiz, Zangotzakoa naiz, 31 urte ditut eta irakaslea naiz lehen hezkuntzako tutorea. Zangotzako bi haizetara euskara taldeko kidea naiz, eta orduan Zangotzan lan egiten dugu euskararen alde. Nakizuen bezala, Zangotzan ez gara euskaraz bizi, baina egia da batzuk bai bizi garela eta aukera dagoela zenbait momentutan eta zenbait espazioetan euskaraz mintzatzeko. Ederki, ni Alaitz naiz, Alaitz Rekondo Ferrero. Lesakarra naiz, 40 urte bete ditut aurten. Eta irakaslea naiz lanbidez, entzumen eta hizkuntzako irakaslea. Baztango Horri eskoletan egiten dut lan, eta bizi Lesakan. Horixe, han ere euskaraz bizitzea badugu, agian lekuren batean topo egiten duzu ez dakien batekin, baino arraroa da. Hori bai, nahi baino gehiago ere aditzen da gaztelera Lesakako kaleetan. Bai, gero ez da gehiago, esaten dute. Bai, zoritxarrez. Ni euskaldun zaharra naiz, ikastolan ikasi nuen, eta euskara gehien nire lanean erabiltzen dut, irakaslea naizelako ereduan, eta baita Zangotzako lagun batzuekin aukera dut euskaraz mintzatzeko. Euskara batu bani, bai, ikastolan ikasi genuen euskara da, eta Zangotzan ez dago euskalkirik. Posiblea da. Ez gara asko, euskaraz aritzen garenak, baina noski posiblea dela. Pizkanak ari gara Zangotzan gehiago euskaraz hitz egiten, saiakera gehiago egiten, orduan, nahi izan ezkero aukera dago, bai. Zarra naiz, jaiotzetik, ama hizkuntza hori dudalako. Euskaraz egiten dut ia dena, amarekin zerbait gazteleraz, gainontzekoekin euskaraz. Zoritxarrez zuka egiten dut, ez dut inoiz ikasi. Eta, bortzirietako euskara dut nire. Bai, eguneko unian ez dakit, baina bai. Arratsaldeon, Naroa eta Alaitz. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Zangotzatik eta Lesakatik etorri zarete gaurkoan. Ikusiko dugu zer moduz moldatzen zarete lehenengo atalarekin, hain zuzen ere zuen herrien inguruan solasteko eskatuko dizuet, eta horretarako hementxe uzten dizkizuet mahai gainean gai batzuk, bai? Ederki ba. Hasiko naiz? Venga, ba. Iruditzen zaizu? Venga, ber. Herritarren arteko harremanak, giroa, lagunak, Zangotzan, zer diozu? Kuadriak elkartzen gara, baina egia da hori herria izan da, nahiz eta hiri titulua izan, herria izan da, kuadria ezberdinekin elkartzen garela, adin ezberdinekoekin, zaletasunen arabera ere, horren ikustut aukera dagoela, bai. Kuadriak geroz eta txikiagoak dira, lehen ume gehiago zeuden orain baino, eta orduan heldutu ahala, kuadriak txikiagoak dira. Ederki, Lesakan ere antzekoa da. Kuadriak antolatzen gara, baina gero esparruen arabera elkartzen gara desberdinetakoak, edo hortara den talde hortan interesa dugun desberdinak. Hori da. Nik egingo dut galdera orain. Zure zaletasuna garatzeko aukerarik duzu herrian, eta gainontzekoek aukera duzue zaletasuna garatzeko? Nik uste du, nire kasuan, igual zaletasun handiena edo bertsolaritza da, eta herrian sortu zitzaidan zaletasun hori, bertso eskola badago, orduan
alde hortatik aukera badut. Eta nik uste dut gero badago dantza taldea, badago antzerki taldea, musika eskola badago, trikitixa eskola badago, yoga baduzu, kiroldegia ere bai, orduan pintura ere ematen da. Nik uste dut nahiko ongi asetua dagola zaletasunen esparru hori. Seguro zerbait badagola, hor kanpoan gelditzen dena, baina herri txiki bat izateko badago nahiko. Nik uste dute Zangotzak erantzuna ematen duela, musika eskola badago, zuk esan dituzunak, musika eskola badugu, polikiroldegia, belarrezko futbol zelaia eta ere arezkoa, josteko tailer bat dugu ere bai, dantza taldea, musika talde batzuk ditugu ere, kirola egiteko zenbat aukera, piztina, gimnasioa denetarik dugu. Orduan nik uste dut ere erantzuna ematen duela. Batzuetan diote ezetz, baina suposatzen dut agian ez, zaletasunen arabera doala, baina nik uste baiet. Bai. Pozik, behintzat, Zangotzak duen eskaintzarekin. Ederki. Euskararen erabilera herrian edo auzoan eta lagun artean. Bueno, Zangotzan sufratuko duzuen bezala, euskaraz gutxi batzuk egiten dugu, baina egia da geroz eta gehiago ari garela, ez? Aldetik ikastola dago, ja urte asko darama azkenak lanean, AEK dugu ere, eta gero hori, Biaizetara euskara taldea ezkide naizen talde hori, eta enon artean saiatzen gara euskara kalera ateratzen, ekintza ezberdinak egiten, momentu hauetan ez, noski, baina urtean saiatzen gara. Orduan, zein da Zangotzan entzuten den hizkuntza? Gaztelera. Hori argi dago, baina zenbait espazioetan, zenbait tokitan edo zenbait lagun taldetan bai euskaraz aritzen garela. Eta nire kasuan lagunekin gazteleraz egiten dut. Euskaldun batzuk dira, baina gertatzen dena askotan ez, gazteleraz hitz egiten dutena gehiengoa denez, ez dugu pauso hori emate eta ez dugu euskaraz egiten, baina bai egia dela baitu lagun batzuk zehatzak edo zagunak beti euskaraz mintzatzen aizen haiekin, egia da bai. Gainera zaila egiten da, harreman euskeraz egin baduzu hasieratik, gazteleraz hitz egitea. Oso zaila da, anaiarekin adibidez, anaia ikastolan ez zitua da, eta noizbenka. Noizbenka ditzen gara, baina gure hizkuntzaz bat aukeratu beharko banu gaztelera. Pena bat da, onartzen dut, eta saiatzen naiz, eta lan egiten dut, euskararen alde, eta nire lanbidean ere, baina zaila da, Zangotzan. Zaila baina esetzen ezkoa, eta zuk errazagoa duzu. Bai, egia da, lesakan hizkuntza nagusia euskara dela. Gero generazioen arabera nabari da, ja helduak direnen artean euskara ditzen da gehien bat. Gero izan zen hor generazio bat, ez dakit, 60 eta 55 urte edo dituztenen artean, hor gehiago kosta da igual buelta ematea etxetik ekarri dutenak bai, eta gero zorionez ikastola badago, eredua ere badago, orduan horrek ekarri du ondotik euskaraz ikasi duten ikasketak euskaraz egin dituztenak eta ondorioz euskara ere etxetik ez zutenak ikasi ahal izatea, eta sumatzen da, baino lehen erran bezala nahi baino gehiago ere aditzen da plazan, gurasoen artean eta gaztelera. Pena da, baino horrela da. Egia da, kanpotik etorritako jendeare badago, fabrika ireki zutenean etorria eta, baina, beraien seme alabak, bai ikastolan eta bai ereduan ikasiak dire, ederki dakite euskaraz, orduan ezin da beraien gain utzi gaztelera egitearen arrazoi hori, herrikoa baikara, horren errudunak. Bai, hori da. Baina bertzeleagia bai, errexagoa dugu guk. Ari gara eta ari ditugu gauzak lortzen. Noski, eta meritua baduzu, bai. Eta, galdera libre bat, zer galetuko dizudan. Ez dakit. Lesakan nola, zerbait eskatu barko bazenu, egiteko, zerbait berria, zerbait falta motatzen duzun zerbait? Ez dakit. Nik uste dut, arlo desberdinak hartuta nahiko asetua gabiltzala nahi dut hezkuntza aldetik,
bi zentru badire, egia da gero institutora berara ibaten direla, baina bueno, hori normala da. Kultura aldetik ere mugimendu kulturala badago. Ez dakit zer errango nuken. Osasungintzan, bueno, momentu hauetan ez, ni uste dut dena dagoela nahiko kilikolo. Baina, bueno, herri txiki bat izateko nik uste dut nahiko bizi eta nahiko ongi dagoen herri bat dela. Ez dakit zer errango nuke, egia erran. Seguro badagola zerbait, ez baikara perfektuak eta, baina ez dakit. Gainera batean, normal. Bai. Zuk zerbait errango zenuke zangotzari falta zaiona edo? Manikaian gaztendako espazioa eta ekintzak faltan botako nituzke, eta gero euskararekin lotuak ere ikastola DBH mailan bukatzen da, eta gero batxilergoa edo lanbide heziketa edo egin beharra badago Iruñera etorri beharra dugu. Orduan agian hor, aukera gehiago euskaraz jarraitzeko, azkenan errasteko bide hori. DBH maila iristen da eta erabaki behar duzu Iruñera joan, edo Zangotzan gelditu gazteleraz, gero ikastetxera joan, orduan erabaki zaila da bai. Mira, bestelare ondo bai. Bueno, hori aipatu duzunarekin gazteentzako espazioak eta egia da, bira, orain zuk aipatu ondotik, bai, lesakan agian gelditzen direla adin batzuk, ez dutenak non sartu edo bai, bira, arrazoia. Nik ere hori errango nuke. Idazle adibidez Karmele Jaio gustoko dut. Eta musikario tokatu beharko banu, okatuko nuke Kermajunkera. Mendia udaberri eta udazkenerako eta hondartza udarako. Jotzen dut akordeoia, Zangotzako musika askoan ikasi nuen eta noiz behinka oraindik jotzen dut. Berez kalera ateratzen naizena izaten da olentzero edo kantuz ospatzera. Eta ze musika gustoko dudan, pop gustoko dut eta gero baita ere euskal musika gustoko dut. Nahiago irakurtzea. Ez dakit, orain nola txuri geldituta, ez dakit, zer erran, egia erran. Bueno, biek uztartuta hobeki. Bat aukeratzekotan bagian mendialdera joko nuke. Musika denetik. Bueno, reggaetoia ez zait gustatzen, bakaiegua edo deitzen dena ez da ere, baina bertzela denetik, eta trikitixa jotzen dut. Bueno, biek bere neurrian gustoko ditut. Bueno, bikote, oso gustora bizi zarete orduan bakoitza bere herrian, ez da? Bai. Oso ongi saltzen duzu, bakoitza bere herria. Eta antzekotasunen bat ere badute Lesakak eta Zangotzak, ez da? Atera da. Bai. Ezagutzen zenuten elkarren herria? Nik bai, ezagutzen dut, bai. Eta biziko zinatekete bertzaren herrian? Edo irudikatzen duzu? Bueno, nik bolada baterako edozein herri ikusten dut, Orain, betirako ezakit, baina bolada baterako, bueno. Ni biziko nintzateke, beti esan dut Euskaldun herri batean bizitza gustatuko nintzaidak edala, beraz, bai. Zaliteke Lesaka, ez da? Bueno, oso ongi, bigarren atalera eginen dugu jauzi, eta uzten dizkitzuet hemen 3 gai orokor xamar, orduan batetik hasi eta gustora zaudete beste bat hartu edo hor uzten dizkizuet aukeran. Bueno, nondik hasiko gara? Batakit. Baina gai hau pilpilean dugu, ez? Momentu hauetan. Bai. Hartuko dugu gai garen, ez? Bai. Artea, prekarietatea eta sorkuntzari buruz, orduan, ez? Nintzatuko gara. Nik uste momentu hauetan oso zaila dagoela guztia, ez? Artea, kultura, ez? Lotzen badugu, nik uste nahiko momentu kritikoak bizitzen ari dituela. Bai, guztiz itzalia dago eta mugimendu gutxi eta mugitzen saiatu direnek ere ez dute erraxa izan, beldurrak eta hor daudelako eta egia erran, bai. Eta batzuk hortik bizi direla kontutan hartuta, egia da beraren larruan jarri eta bai, laniega bera erraxa, bai. Eta igual guk ikusten ditugu, ez dakit bai idazleak, abeslariak, bertsolariak berdin zaite, baina beraien atzean ere badaude teknikariak eta badaude ikusten ez direnak. Hori da, ez? Asteburuan izan dire olako mobilizazioak eta bueno,
Egia da, lehenagotik ere gainera, errex ez zuten mundu bat zela, ez? Prekarioa, segun nondik begiratzen duzun, eta orain gainera zak, bete-betean. Bai. Gainera hori justo da bukatu dugula orain, zenbat musikari, zenbat soinu teknikari, zenbat aktore, zenbatek ez dute lanik egin. Eta askotan musikaren kasuan batez ere ez, udan, diru asko mugitzen da, eta kilometroak, eta aurten ezin izan dute ezer edo gutxi egin izan dute. Adibidez, Zangotzan udan bai egin dituztela kontzertu ezberdinak eta antzerki ezberdinak, murriztuta ez, jende kopurua, hor jardinean, Zangotzako kultetxeko jardinean egin ditugu, eta nik uste dut oso erantzun ona izan dutela. Nik parte hartu izan dut, ez, entzule bezala, eta oso gustora joaten ginen, neurri guztiekin, baina oso gustora eta eskertzen zenuen, bestelako zerbait ikustea, entzutea, nik uste dut beharrezkoa dugula. Bai. Lesakan ere egin daudako zikloa deitu zaiona, gauza desberdinak egin dituzte, eta nik uste dut denak ere arrakasta izan dutela horregatik. 6 hilabete deus zuzenean ikusi edo aditu ahal izan gabe, eta batean horrelako zerbait, ez, haize freskoa da. Nik esango nukean inoiz baino gehiago. Murriztua izan da, ez, baina arrakasta gehiago izan da, nik esango nuke. Eta eskertzen duzu, eta gozatzen duzu, agian lehenago baino, bai. Nik ere uste dut. Bai, eta egia da, neurriak badirela, baino ez da inen zaila ere neurri horiek betetzea, eta hala ere beldurrak badaude, eta mugak, eta, poliki. Bai, ze horrekin ezin gara sartu, bakoitzaren Ez. beldurrak, errespetatu behar, baina baldintzak eta hori da neurriak, erabatekoak. Hori eserita gu kulturetxean 2 metrotara, musuarekin, gelarekin hasiera bukaera. Bai, traetzeko eta sartzeko orden bat jarraitzen genuen, horretatik, arazori gabe, baina, bai. Nik adibidez bertso mundua ezagutzen dudala, saiatzen ari dire, eta bersolariak ere bai, baina badaude antolatzaile batzuk ezezkoan, eta hor aurkitzen duzu pareta, eta ezinean, baina gogoz zerbait egiten hasteko beraiek ere ez behar dutelako. Bai, gogoz baina ezin aurrera egin, hori da. Ezin, eta nik uste dut entzulea bertze aldean gogotsu ere ez, zerbait edozein arte dela ere. Bai, hori da, bai. Pelikulak ere. Bai. Orain zinemaldia dago, eta bertze modu batean, baina egitea badagola erakusten du, ez? Bai, eta jendak parte hartzen du ere, trebistan ikusi duanagatik, hori berdina neurriekin, baina nik uste dut baiet gustora ari dela jendea. Poliki berriro buelta ematen zaion, edo, ikusiko da. Bai, denon laguntza beharko du, nik uste dut. Bai. Honek, bai. Ikusiko dugu, bai. Hori da. Eta, ez dakit, hurrengoa zein hartuko dugun. Bastakit. Genero berdintasuna? Adibidez. Aspaldi dagoen bez, birpilean dagoen beste gai bat da. Bai. Hori ere egia da. Nik uste dut pixkanaka ez, aurrea pausoak ematen ari girela. Agian ez oso handiak, ez, honeko genuken handiak, baina nik uste dut ematen ari girela. Inurri lana da. Bai. Egunero egin behar duzuna, eta baino emaitza bat ikusteko edo ez, kostatzen dena eta lan handia egin behar dena. Bai. Baina, kontzientzia, sartu behar da jenden buruetan eta gero eskura dugunak egin eta aldundu eta, ez? Bai, eta hori da lana, da kontzientzia, zutiozuna, da praktikan jartzea, ez, zenbait, ekintza zenbait gauza egunerokoan, ez, eta nahi gabe batzutan, ez, nahi gabe hankasartzen duzu, edo nahiko zeunke zerbait egiten duzu, ez, hori ere gertatzen da. Eta gero hori gai honek ere, gai hau ere oso sakona da. Orduan ere, segun eta zer jorratu nahi duzun ere, oso zabala izan daiteke. Honekin lotuta dago ere, zaitatasun bajarena ere, usatzen ari dena, orain 3 hilabetetan dagoena, eta gero
lau hilabetera berdinduko dela emakumeekin, orduan nik uste dut horrekin ere zerbait lortuko dela. Bai. Lanbide aldetik edo lan aldetik ez. Zenbait enpresetan emakume edo gizonezkoaren artean zeuden zalantzan ez, emakume bakizuten gizonezkoa, emakumeak bajaga luzeago izango zitulako, kasu honetan ez, berdintasun aldetik nik uste dut, zebe gehiago lortu dela. Gero guk dugun lanbidearekin hortxe dugu altxor txiki bat, ez? Nahi dut gure eskutan dagona eta baliatu behar duguna, etorkizuneko heldu hoien buruan aldela zerbait txertatzeko. Horretan gabiltzan ikuste dut egunero. Bai. Gero bakoitzak bere etxean errealitate bat izango du eta adituko ditu eta ikusiko ditu, zori txarrez ikusiko ditunak. Baina guk aldugun einean, saiatzen bagara eta ongi zer dagon, gaizki zer dagon behintzat objektiboak diren gauzak behintzat ikustera erakusten badiegu, esperantzarekin, zerbait hazi horrek emango dugula bere fruitua. Beti hortuko dugu zerbait. Bai. Zaila da gero zuk erraten zenuena, urtetako buruan kulturalki sartu dizkiguten gauzoiek aldatzea ere guretzako ere ez da erresa. Bai, nahi gabe sartuak ditugu eta... Intentzio honarekin joaten zara, baina batzutan zure buru aurkitzen duzu erranez. Zer erran dut edo zer egin dut. Bai, kontra egiten diozula. Bai. Bueno, hori ere ez da, egun batetik bertzera aldatuko den zerbait. Ez. Pizkanaka aldatzen doan zerbait dela uste dut. Bai. Eta ikusten dena. Bai. Horra pausoak ematen dira. Aitona amonekin konparatzen badugu, nik uste dut talde handia dagoela. Baina oraindik lan asko egiteko badago bai. Hau gai hau berdintzen alda pixka bat euskararekin. Zenbat antzintu den, baina oraindik zenbat egin behar dugun eta ezin da egun bakar bat ere utzi borrokarik egin gabe bertzela bi egunetan. Bai, borrokarako bi gai dira, eta gurbenur, orduan jarraitu behar da. Bai, lanean jarraitu behar. Bidaiatzea gustoko dut eta azkeneko bidaia Parisera izan zen, justa konfinamendu aurretik, eta izan zen azkena bai. Bai, gustoko dut eta azkena landetan ibili naizu da honetan. Bueno, euskararekin eta generoarekin orduan, esan duzu, borroka egunerokoa dela, ezta? Hori da, bai. Ze ateratzen den, edo ze etorkizun, ezta? Baina, hobera, ez, agian? Bai. Bueno, bukatzeko azken ataltxo batean, utziko dizkizuet hemen 3 gai, pixka bat, konkretuagoak, eta orduan nahi baduzue bat hautatu, eta horren inguruan solastu, eta horrekin amaituko dugu. Arkiba. Zer diozu? Lehenengo hartuko dugu? Bai. Sare sozialak eta harreman pertsonalak, orduan. Nik uste dut asko aldatu dela. Ja aldatua zegoen martxo aurretik, nik uste dut, ez? Konfinamendu aurretik ja aldatuak zeuden harreman pertsonalak eta sare sozialera bilera, baina martxotik honera nik uste dut ja guztiz aldatu dela. Arrazoia, bai. Nik erabiltzen dituen, eta harreman pertsonalerako gutxiago. Sare sozialetan ibiltzeko bai, martxotik honera, izugarri. Ez nintzen gai adibidez ikastaro bat orain egiteko, ez nuen gustoko. Bueno, orain derrigor eta, nik izena ematen du nahi dudalako, bolondrez. Aukera dut eta ikasi dut horretan lan egite. Bai. Desberdina da, bai. Lehenagokoa, zuk erraten duzuna martxotik, eta martxotik aurrera hasigo ere joan da, nik nire bizitzan egin izan ditudan aldaketak, ze, karo, nik nire lehendabiziko korreo elektroniko 20 urtekin izan nuen, unibertsitatean sartu nintzenean, orduan, karo, hau gazte bati kontatzen diozu eta ematen du, ez, beraiek internetarekin sortu ziren, eta, baina, karo, edo Facebooka zertzen nik jakin nuen, bat egiten bat urtekin ja, edo, eta saltoa da ikaragarri. Ikaragarri. Nola ebiltzen diren, ez? Pantaiekin, pasadak, jaiotzetik ikasten dute, pantaiak erabiltzen. Gaur egun gure garaietan galdetzen zizuten zer izan nahi duzu heldua zarenean, da, batek futbolari, bertzeak, printzesa beti bazen baten bat, edo suhiltzaile, edo andereño. Gaur egunean youtuber erraten dizute.
YouTuberra izanen dut, orduan nik galdetzen dut, eta zer da hori? YouTuberra. Orduan horrek eragina guztiz. Bai. Eta eragina hori positiboa eta negatiboa, YouTuberra, sare sozialena orokorrean, ez, baditu bere alde onak eta bere alde txarrak. Jaten ari ginen bezala komunikatzeko oso bide ona da. Orain arte adibidez, nik lankide batekin ez nuen lan egiten Meet bideodeia bidez. Eta hain konfinamenduan ikasi genuen, eta duela 2 asteburuan lankide batekin, lanean telefono zibili ordez, Meet piztuko dugu, eta nik martxo arte ez nuen egiten, ez zean okurritzen. Aukerak ematen ditu. Bai, eta telefonoa bili ordez, zaude pantailan ez, aurpegia ikusten. Edo dokumentua partekatzeko edo baditu, alde honak haunitz baditu. Gero baitu bere... Ongi erabiltzen jakitea dena bezala, ez? Hori da. Gazteen artean ere, aizu ez dakit. Adibidez, nik ikuste dut Ioa zaize jolasean eta Brasileko batekin, eta erratu du, behintzat inglesa erabiltzen du. Bai. Ez? Hori ikasiko du, gero, karo, bere alde ezainunak ere baditu. Baina, beti erraten dugu gazteak eta aurra, baina gero, nik ikusten dut nire adineko jendea mobilari zenbat aldiz begiratzen dio, Facebookean zenbat aldiz sartzen den, eta gainera da sartutateri, baina mobila ezin mai gainean utzi lasai eta... Bai, edatadoz, eta nik barne adibidez. Engantzea da orokorra. Bai. Ezin dugu esan bakarrik hori, aurrak edo nera beak edo gazteak diela, ze hori ez da egia. Guk erabiltzen dugu, eta zaudiozuna zaude itxoiten edo ez zer egin kabe, Facebooken izan, eta bai. Bai. Eta harreman pertsonaetarako hori ondo dago, baina bestetik ni beldur naiz ez, batez ere gazteak ohitzen dira sare sozialen bidez, edo bitodeiak edo, harremantzera, eta gero batzutan ez dira gai, hola ez, aurpegira itzenteko eta alde hori badu txarra, Pantaila baten atzetik erresa da edo zein mezu botatzea. Batez ere iratzia baldin bada. Baina ez dute ikusten zaurpegi, nik ez dut ikusten parekoak ere zaurpegi jartzen duen, botako dut. Baina, gero horrek badun harremanetan edo zuk erraten duzuna, gero ez gai gure sentimenduak edo gure nahiak edo gure kezkak edo antzinen gaudenean erratea eta gero edo zein modutan eta... Eta hori ez bakarrik gazteak, segurartean ere batzutan sortzen dira gatazkak, WhatsApp bidez, norbaitek idatzi duenagatik, edo ulertu duzunagatik, eta horrekin tonorik ere ez dago eta ama hor, Hori da, orduan batzutan ez, modu txarrean idazten duzuna, baina beste batzutan, eta sortzen dira tirabira, hori ere egia da, Baina argi dago, gero ez da gehiago erabili behar ditugula. Argi zegoen, martxoa baino honek, argi zegoen. Orain derrigor, bai. Eta ala, bai. Orain hezkuntzak publikoan behintzat derrigortzen ari gaitu ikastaro bat egitera. Bai, laborategi famatuak. Eta hortara bideratua dago. Hortara bideratua dago, konfinamenturako... Nik uste dut, ekintza plan bat egin behar. Martxokoak sorpresa zarrabatu gintuen, baina oraingoan ez gaitu sorpresa zarratuko, eta baldin badago bigarren bat, behintzat prest egonen zarete irakasleak, pixka bat mezua hori da, ez? Bai, onera ari da hori pena da, badira familia batzuk ez dituztenak baliabideak, eta baliabideak izan, baina gian ez internet konexio honik ez, edo ordenagailu bat lanerako. Eta Nafar gobernuak ekipatzen dituela, baina ez adin guztietako taldeak. Orduan horrekin ere, oso ondo dago, esaten duguna ez, oso ondo dago, dago komunikatzeko aukera eta partekatzeko aukera, baina ez niri beldurra eta pena ematen dite. Ze baten bat beti hor, gara daiteke bidean ez, eta pena bat da. Hori eta derrigortu urnagailu bat izatera ez, edo internet bat ordaintzera edo. Horrek ere eskola publiko bezalak eskatzen hau. Bai, bada hor zer hausnartua. Baina, argi dago, gustoko ez izan sare sozialak eta etorri zirela, gure artean daude gelditzeko gainera, gelditzeko eta gauza gehiago erabiltzeko. Zer duen, nik esango nuke jendea, jendea jatorra da, hori, elkartzea gustoko dugu, adin ezberdineko jendea elkartzen gara, kuadrilla ezberdinekoak, eta ze falta duen, nik esango nuke gazteendako ekintzak eta espazioak falta direla.
Zer duen bertzek ez dutena ez dakit. Ez da beresia bertzeen artean. Bueno, nirea delako beresia, baina bertzela, ez dakit. Ez dakit. Mendia dugu eta hondartzatik hurbil gaude adibidez, zerbait erratekotan. Eta zer falta duen? Hori ere ez dakit, Zer erranen nuke? Seguru zerbait, baina adibidez zerbait erratekotan garraio bide publikoa bertzelekutara joateko eskatxe hamarra. Bueno, bikote, iritsi gara bukaerara eta horretarako ekarri dizkizuet bi hitz. Lehenengoa dugu gaztitu hitza. Bueno, aditza. Bai? Zer uste duzu erran nahi duela gaztitu? 3 aukera emanen dizkizuet, bai? Lehenbizikoa dugu gatza bota, bigarrena kontuak zabaldu, eta 3. Jantzi. Jantzi. Zi izanen da gaztitu zuen ustez. Zuri, zerbait erraiten dizu horrela hitz? Entzuna duzu? Ez. Nik hasiera batean gaztarekin lotu dut. Bai? Baina, aukera horien hartan ez dago gazta. Nik ere ez dakit gatzatu hori da, hortik, baina ez dakit ezote den nola erresegia. Agian kontuak zabaltzearena izanen da? Nongo hitza dugu? Ituren aldeko uste dut. Agian baiz nahi tegokera hori, Gaztitu hori, lehenengoekin gatzarekin errazagia, ez? Bai, ez dakit Zer diozue? 1, 2, 3, esan behar diazue bien artean, ea ze aukeratzen duzue. Kontuak zabaltzearena? Bai. Horixe dugu, bai, horixe da. Esmatu duzue bete-betean, bai? Zakitzen gatik nik pentsatut erronkariakoa izango zela edo, eta lan gaztarekin. Bai, erronkariko hitzak xautu ditut. Bai, boragatik esan dut, gaztarekin agian. Izan liteke baina, ez. Eta bigarren hitza, agian ezagutuko duzu ere, txurnioa da. Txurnioa. Bai. Txurnioa ezagutzen duzue? Ez. Ez? Ezakit, hortxe. Txurnioa lehitzaldean erabiltzen da. Eta 3 aukera emanen dizkizuet. Lehenbizikoa da hamaiketakoa, bigarrena orkatila, eta 3. alikatea. Hau, lesakan zurnilloa da, beraz, nik uste dut berdina izango dela. Erraza. Mendia pasata. Orkatila. Hori da, bai. Bai, horixe da, bai. Bueno, aizu, asmatu dituzu batere. Ia, batere da ere jabe. Zorionak, ez ditu jende guztiak asmatzen diak. Bueno, ongi. Aztago gaizki. Aizu, benetan naroa eta laitz, eskerrik asko etorri izanagatik. Nahizuei, ongiatzatik. Eta zuek entzutea, eta nahi duzuen arte. Beste bat arte. Eskerrik asko. Gizan. Azkenik ere iritsi gara Euskal City saioaren amaierara. Eskerrik asko Naroa eta Laitz gurean izateagatik, eta aipatu duten bezala, euskararen inguruan egiteko lana inurri lana dugu, egunez egun eta poliki-poliki egin beharrekoa. Beraz, nik kanta baten letrarekin utziko zaituztet gaurkoan, eta euskarari buruz esaten duena honako hau da. Ez onena agian, ez ederrena agian, zaharregia, txikiegia agian. Izan ongi.